Aucha.info. Esango nuke ilusio handiz bizi izan dugula prozesua, nik behintzat ala sentitu dut. Parte hartze ikaragarri izan da, jende asko parte hartu du, eta batez ere azpimarratu nahiko nuke aniztasuna, ez? Orduan, bueno, ba, hori kontutan hartuta, uste dut nahiko arrakastatxoa izan dela oneraino iristeko egin dugun bidea. Ilusioz hartu dugu erabakitzearen galdeketa hau. Azken finean, gazteok izugarrezko papera handia daukagu, ba, hori etorkizun hori lantzen, eta bueno, ba, guk independentziaren alde egiten dugun honetan, ba, utxenez galdetzearen horri erantzun bat eman nahi diogu, eta ikus dezatela gazteok zer nahi dugun, eta gazteon iritzia eta herri honen iritzia. Gaur egun argi eta garbi gelditzen nahi da, herritarrok aldultzaren bidez, lor ditzakegu gauza eta ekitaldi handiak egitea, eta bueno, guretzat benetako irabazpena jadanik lortu dugu, dela ariketa demokratiko bat egitea, eta lortzea holako ekitaldi bat eta galdeketa bat gauzatzea. Pozik gaudela eta ikusten degula hori, ba, lurralde guztietan galdeketak egitea importantea da. Nafarroan eta Sakanan, ba, Euskal Herriko bihotzean egitea importantea da. Eta orduan oso pozik gaude Altsasutik Irurtzunera bitarte galdeketa asko egingo direlako. Hogeita hamarren inguru eginen dute galdeketa Nafarroan, ekainean. Bortziritan, Larraun, Lekunberri, Leitza, Areso, Goizueta, Arano eta Sakanan hainbat herritan ere. Berez da, hau da, gauko bizitzaren garena bakeikun, dela eolatu horren aurrekari bat, baina aurrekari agiz importantea, ze nola ematen digu bidea demokraziaren sakontzeko Nafarroan. Hau txapuntu info.